Ongi etorriak Oizmendi Telebistako ikus-entzule guztiok eta Bizkai guztiko herritar guztiok. Ondarrun, Markina, Gernika, Lumo, Bermio, guztiok oroar, Euskal Herri guztia, bakizue beti ere men izango gaituzuela. Oizmendi Telebistan nola ikusteko aukera oso erreza da, Euskal Telbidez, 22. kanalean, edota TDT-an ere hemen izango gaituzue, edo nola ez, sare sozialetan, Oizmendi Bimeon, edo Oizmendi Facebookean. Hemen gaur, abenduak 24 haizelako egun polita, egun entrañablea, gaur gainera Olentzero izango da gure artean. Eta Olentzerok bihar opari mordoa ekarriko dizueten. Nortzui, txintxo-txintxoak izan direnai urte guztian zehar. Oker, portatu zareten guzti, neska eta mutil guztientzako ikatza aktutu iplen, baina pila bat ikatz izango da. Baina lasai gaurrez. Gaur, hostailuak izango ditugu denontzako, hemen ikusten dituzuen bezala, ume guztientzako hostailu bat eman dit Olentzerok nirik banatzeko. Bihar ere bai, bihar arropolapean Olentzerok hostailu mordoa utziko dizuelakoan gaude. Besterik gabe, goazen denok batera, abestera Olentzero Mari Domingin ator neska mutiletzera, berdintasunaren alde ere jokatu behar dugulako neska eta mutilak denok arelako berdinak. Eta hainbat abesti egingo ditugu, ea zuek hor etxean denok ongi abesten dakizuen. Gargarak egin eta az gaitezan ba. Haupa Olentzero, haupa Gabonetako kontzertua! Gure Jesus askatzo batea Lengo portalia nego gogorria Nego da gure Jesus askatzo batea Hortxe dago gure Jesus Antze txikia azkan dago amak esan dio loiteko baina hortzoa begiekin esaten dio ama ezin hortze dago gure Jesus hantze dago txikia azkan dago amak esan dio lo egiteko baina hortzoa begiekin esaten dio ama ezin
Eskerrik asko. Nik abestu dut, baina orain zuek abestu beharko duzue eta gainera nire laguntzarik barik. Orduan, nork ez daki Mari Domingin? Altza dezala eskua, inork ez. Nork ez dakien, Deno dakizue, ez da? Orain bai, guazen bai, Mari Domingin, denok batera abestera. Lagundu behar dira zue denok, Bale? Guazen. Ez dut entzuten ezer, Duela Belen atorri, nahi duzu Belen atorri. Entzuten alda zerbait. Gurera hori, ator, ator. Ea horretxetik, atoz, ator. Atoz guazen agurtu dezagun dena jaio. Hautxo ederrori, hautxo ederrori. Guazen dena batera. Horra hori Domingin egira. Orain bai, Bueno. Nahi duela Belen atorri, nahi baduzu Belen atorri. Dena batera. Atoz guazen guztitu dezagun dena jaio. Hautxo ederrori, hautxo ederrori, hautxo ederrori. Bueno, txalobro bat bereitzako eta txalobro bat nola ez Oizmendin hor etxean zaudeten. Guzti ontzako, ez duzu desafinatu, Zorionak, nik gehiago desafinatu dut alegia. Bueno orain mitikoen abesti zoragarri batekin joango gara. Neskak, mutilak, nerabeak, aitonamonak, gurasoak, denok, Virgina maite! Virgina maite lotan dago zure seme lastana. Ze askatxo bat ipiniozu gure bihotzen kutuna. Ongi bai ongi igarotitzan gauak eta egunak poliki eragiozu begin dezan lohona. Poliki eragiozu gauak eta egunak. Poliki eragiozu egin dezan lohona. Eskerrik asko. Eta guk, ator mutiletzera, pizkatxo bat, eraldatu egin dugu. Zergaitik hainbat eta hainbat urtetan mutiletzera esan beharrean, neska eta mutilen arteko berdintasuna aldarrikatu behar dugulako gogor. Horregaitik egingo dugu guztiok batera, ator, neska, mutil etxera. CD berrian, egingo dugun bezala, abestuko dugun bezala. Guazen ator, neska mutil etxera. Animo! Ator neska mutil
Azkainak erre artian, azkainak erre artian. Oso ondo. Gabon gaua posiki garo gaigun. Zondo, zorionak, zondo hiliziate. Oizmendi telebistakoak, guazen, haurtxo txikia abestia, denok batera, abestera. Haurtxo polita zehazkan dago, zapitzuritan txit bero. Haurtxo polita zehazkan dago, zapitzuritan txit bero. Amonak dio ene potzolo, harren egin da lo. Amonak dio ene potzolo, harren egin da lo. Txakurra handia etorriko dala, zuk ez badezu egiten lo. Txakurra handia etorriko dala, zuk ez badezu egiten lo. Horregaitik ba ene potzolo egin aguro lo. Horregaitik ba ene potzolo egin aguro lo. Guazen ba, olentzerori ongi etorria ematera, guazen guztion artean, olentzero abestera. Olentzero joan zaigu mendira lanera, intentzioarekin ikatz egitera. Aditu dueniak bezuzka jodala, laizterka etorri da ikatz egitera. Gure olentzero tripa hotzian duela eserita dago, kanpaiak ere baitu arrautzatzuakin, fiadu eriendatzeko teilerroakin, fiadu eriendatzeko teilerroakin. Dena batera! Olentzero buru handia, sentimentuz jantzia, bartarratzean edan omentu, bastarratzeko zalgia. Olentzero buru handia, sentimentuz jantzia,
Bartarratzean edan omendu bostarratzeko zakia. Aiude tripandia, aiude tripandia. Angolari egin genion abestia aurkeztuko dizuet gaur hemen. Orain dela urte bete, Angolako gala ongilan egin genuen abestia. Ea gustoko duzuen. Angola, bihotzean. Iturria irekiaz, ura irten da etxean, argi giltza eman ezkero, pizten da bertan argia. Etxean beroa mantentzen dugu, kaizoz gailua beteta, bihotza taupaka ari zaidala, mundu honetako injustiziarekin. Bihotza bigundu beharko genduke, gure azalan latu beste bat jarri. Nizu eta gute enok bakara, kapazak benetan pizkat pentsatuz, gertatzen ari den egoerari buelta handi bat emateko. Hegoaldetik iparrera urgabezi haina dago, iparretik hegoaldera kanari falta bortitza. Afrikak ere eskubidea dauka, zuek bezala aurrak dira. Bihotzez guztiok batu behar gara, banan denok asko egineaz. Horrela mundu hau berdinduko da, eta gustora sentituko gara. Eskerronako eman dieia guzan, ikutu zaigun tokian jaiotzeari. Lagundu ondokoari, lagundu urrutikoari. Bihotza, zarmurtu taigun. Bihotza, sentitazkatu. Bihotza, taupaka daukat. Bihotza, unibertsala. Angola, bihotzean. Denok Angolaren alde, iparralde egoalde. Eskerrik asko, anitz eskerrak. Egu berrion izan eta urte berrion guztioi! Txaloie! Ez diretzut txaloa, Marta, kompainia, venga! Egu berrion izan eta urte berrion. Egu berrion izan eta urte berrion. Elurra eta hotzan dira,
egun berriok, egun berriok, egun berriok, izan eta urte berriok. Ezkerraldetik, zuek ere bai! Egun berriok, Ez da entzuten! egun berriok, egun berriok, izan eta urte berriok. Elurra eta hotzandia, bila kaletan zehar, familiak ean ospatu, zoriontasun kontuan. Zezarrongi bukatu, urte berria hobetozin, amabik matzak jatean, desiro onak pentsatu. Denengo batena! Eskerrik asko.